Aloha! Puloara etorri gara petroglifoak ezagutzera. Eta begira. Nik ez dakizuek, baina guk, Iskandarrek eta biok, antzekotasunak ikusi ditugu antzinako marrazki hauen eta gure marrazkien artean. Begira, guk hemen ikusten dugu emakume baten itxura izatea lez. Eta koko zuloak. Zuloak, mire, ikusten dituzu hor dauden zuloak. Hor badirudi belauntzi bat itsasoarekin azpian edo badagola. Hor beste izaki batzuk. Begira, beste alde honetan ere bai gehiago daude. Eta ziur izarrekin eta konstelazioekin eta zerikusi daukatela, baina mesedez begiratu hau. Zuek ez diozue forma horri orain dela gutxi agertu den koko baten antza hartzen? Niretzako po da. Ikusten da, poren gorputzaren forma, erdian begia, ninia, eta gero begira hor dagoen zulo hori, baina biratu ezkero antena izango litzateke. Eta begira hemen beste antenaren beste puntutxoa. Nik hor gero marraztu behar dut, baina argi eta garbi po ikusten dut. Eta hor doa Iskander petroglifo gehiagoren bila. Bira hemen, antzinako marrazkiak dira hauek. Milaka urte dauzkatenak. Eta begira hor berriro po, oraingoan antena gabe. Baina nik hemen po pila bat ikusten ditut. Ia kai, pua eta kea agertzen diren. Baina, begira zenbat forma. Olo! Eta dana dago laban marraztua. Forma guzti hauek, begira. Hemen, ze hurbil ikusten den bat. Laban zulatuz eginda daude. Eta begira ze bereziak diren. Eta toki hau sakratua da hawaiarrentzako. Horregaitik kontuz ibili behar da, eta ezin da bidetik atera, eta errespetuz tratatu behar da. Baina begira zelako gauzak azaltzen diren. Antzinako lehen hawaiarrek, irletara etorri ziren lehen hawaiarrek marraztutako artelanak dauzkagu hemen. Eta euskalo beraientzako ze zentzu izango zuten. Agian ez dira marrazkizoiak izango, hori ziur, agian eguraldia, janaria, sorte ona, upatzeko. Guk ere gure kobazuloetan aurkitzen ditugun antzinako marrazkien antzera izango ziren, auskalo. Baina begira, pila badaude.